natura bizia benetan. Zenbat urtetako lana? 3 urtetako lana. 3 urte gauzak jarraitzen. Bai. Telebistan gaur egun, ez da normala, Baina azkenean animali basatiekin lan egiten dozunean denbora eskatzen du. Hemen ez gare Afrikan edo inungo irla paradisiakotan eta animaliak ez zaizkizu bertara etortzen. Egon bartzuan itxoiten. Bai, inberdie lehenengo aurkitu, hor lan bat dago atzean, trabajo de campo esaten zaiona. Bai. Eta ja pixkatak izkizunean ordutegia, koiturak eta nundik nora dabitzan, juten zea bertara, izkutaleku bat prestatu eta itxaron. Eta edozen animalia mota, arriskutsua izan, ala ez, eta beti hurbil. Bueno, beti, azkenean nahi izan duguna da, erakutsi, hemen bebai, Euskal Herrian dauzkogula animali oso erakargarriak eta bereziak eta horietako asko mehatxatuak daudena. Alberto, txontxerro hori gotzen, hori pekata minuta, zatzeko, 8.000 egin da, baina, bueno, bira, animalia, zein irudi politiak. Ui kalidadia. Eta hori dena gaina Euskal Herrian grabatutakoa, ze gaurko saioa berezik da mengua, ezta? Gero badire gehiago, baina... Gaurko saioa Pirineetan hasten da. Bai. Eta gero hurrengo saioetan juten gara zonalde geografiko desberdinetatik. Bigarren atala izango da kostaldearen inguruan, gero beste bat itxasertza, beste bat basoak, bardeak eta estepak, arantzabalak eta urgesa. Orduan pixka junga zonalde geografiko edo ekosistemaka eta bertan aztertzen ditugu nundaren bebai arazoak, Alberto izango da aurkezle, eta Albertok elkarrizketatzen ditu aditu desberdinak. Aditu hauek die naturarekiko eta naturan alde lanean ari dien pertsona desberdinak. Eta nahi izan dugu beraien lana pixkat balorean jarri, ze egunero dabiz lanpilo bat itxen espezie bat babesteko, zonalde bat, eta azkenean ikusten ginen garrantzitsua dela bebai, hori, jenteak ezagutzea eta jakitea eta hori da, bai. Bueno, Alberto, zer moduzko esperientzia? Ze mendiak eta igotzen, hor ikusten ditu askotan, nik behin telebistan ere bai, tola urte batzuk, eta behin berriz ere. Zer moduz? Berria. Hombre, berria, jo? Ongi etorria gure mundura, ongi etorri. Ez, bueno, nirea ez da jarraipeneko kontua. Nor daki? Hemen badakizu noiz azten zaren, baina ez noiz Nik bukatu. Bai, ez nahi zontarako jaioa eta badakit nire mugak non diren eta bueno, esperientzia izugarri politia izan da, erronka bezala hartu nuen eta bueno, alde horretatik, Leseia, Les eta lantalde osoari eskertu beharrean nago. Eta segura eski momentu onak eta txarrak, gauza politiak eta izen politiak ikusi dituzu. Txarretik egia esan ez dute asko arriskozko momenturen bat, hartz baten onduan baldin bazaude, kuidao, hori ez da egunero iten den gauza bat. Baiko nuke, baina filmaketa lana beraiek egin dute, bueno... Eta zureak egin izan dira elkarrizketak, lekutara iritsi, eta... Bai, nirea erosoa izan da, erraza izan da, eta ez da 3 urtetako lana izan. Egia esan, lana... aurkezpenak egitea lanaren esparru horretan kokatu dut, baina benetan lan egin dutena behar. Baina, eta zer moz memoria, testuak eta bururatzeko eta... Bai, neuronekin... Berak, zuzenderik barra egiten du, ez dakit zerretu nio barra egin du. Ia da, bukararako pixkat hobetu nuela, baina pazientzia asko behar izan dut. Eta zer... Entrenau biote, venga, ondo naturatasuna, zure hitzetan botatak egiteo. Bai. Ondo etortzegat tekstu honek ikasi eta buruan martxan jartza goratzen naiz. Lehenengo frogetan hori komentatzen zebala, baina gero primeran. Zer harritu zaitu gehien? Esan adukatez, baina tokien ikusgarritasuna baino gehiago harritu nau tokitako edukiak berak, ez? Eta ez dakit, adibide bat jarri alde, ez? Zarautzen askotan egona nintzen, baina enekien Zarauzko golfa duna baten gainean zegonik, ez? Edota, ez dakit, Zarautzen garai batean etxeko lavadora zarra edo frigorifiko zarra botatzeko erabiltzen zuten ingurua, marisma bat denik, ez? Eta nik uste natura biziak aukera hori eskaintzen digula, ez? Piskate daukagun inguru ederrau beste begirada bateaz ikusteko eta pixkate horre sakontzeko, ez? Kontua ez da tokitara joan,
mobilarekin argazki egin eta Instagramera jasotzen. Nik uste hori egitearekin batera egon daiteke bestelako interes bat eta ezagutza bat pixkate ikusi eta bizi eta askozaz etekin gehiago atera inguruari. Ze polita, eskarra esperientzi polita. Bueno, bikote, gaur zehazki, 10:30 lehenengo kapitulua, zehazki zer ikusi behar dugu. Zerk harrituko gaituola gehien bat? Ez dakit, zu basekizun hartzak hemen Nafarroko Pirinetan zerenik, beraien inguruan aditu batek hitz egingo dau, basoiarren inguruan beste batek, ugatzak, landare mehatxatuak bai badarela, horietako bat orkidea mamua, deitzen dana, ze oso zaila da ikusten, eta hegazti migratzaileak bai Linduz menditik bai pasatzen dira. Eta sarrioen zenbaketak egiten bai basozainak eta hainbat pertsona ibiltzen dira atzean. Orduan gauza pilo bat. Pirineoetan animali oso ederrak eta potenteak dare, orduan kapitulo oso politia bazen bat garai batean Kamil. Nafarroan eta asko aipatu zen Kamilen ingura. Ez teko deniken biziri dagoen, ez teko akabatu zen. Hiltzan Kamil. Uste dute frantzetik sartzen zela Nafarroan kriston triskaltzak egin berriz. Asko mugitzen die, bai. Oida. Eta adibidez, hartza baten onduan egon zarete grabatzen, bira, horre beste irudi batzuk ikusten nahi gara. Osea, hartz batek harrapatzen bat zaitu, osea, ez duzu, bira hor, hori kumea da. Baina, osea, urbil, zenbatera. Baina, kumeen gandik gertu beti... Baina, ondila. Ama ibiltzen da. Baina, bueno, teleobjetibo edo onduan, ondu zarete. Beti, teleobjetiboakin beti. Baina, ala ere, 30 metro ingurutara edo filmatu ditugu, osea, oso ondo. Eta politxena da, edo, bueno, gorputzeko iak jartze zaizkizu puntan, eta bihotza topera ikustean nahi gertu dagoela, ez? Baina, gero, kotxera buelta behar zara, gauez, eta igual dauzkozu 20 minutu basoan zehar, 15 minutu inguru, eta esaten duzu, ostras, hartza hemen egon da, hemen bertan. Eta kotxera buelta behar dut, eta zein da trukoa, pixkat, isilik jumerrean, gu beti isilik juten gala, zarata iten jun, pixkat hitz egiten altu, klaro. Boriola entzuten bazaitxue, ez die urbiltzen ez. Antzagero oso azkarra dia, behin korrik hasita, harrapatzen gaituzte, baina dio batean. Eta zuaitzera ezin zaigo, igotzen die bai, baina, toda leche. Alberto, ikusiko zaitu zoiz baten gainean, eskapon edo... Ez dakit, nire arriskurik egon esan, leseiaren pazientzia bukatzea izan da. Nik ez dut hartzen arriskurik bizi izan, baina bai igual hori ez, taldeko lagunen baten pazientzia edo denbora luzatzen zijoan enean, bronka bat entzuteko arriskua sentitu izan dut, baina ez, animalina ez. Eta bestela, bauzola momentu bat oso politia buruan, zerbait bizi izan duzuna, edo momentu berezi bat, edo ez dakit zeraitik? Ez, ni harritu nagoena izan da elkarrizketatu izan ditudan teknikari edo zaletuen ilusioa, ez? Naturarekiko duten maitasuna eta miresmena. Eta berdin da mirukumak zaintzen dabilen zaletuaren ilusioa edo eta lehen aipatu da moduan ez dakiz Zarauzko dunan landare txikiak landatu zaindu eta hartan dabilen teknikariaren ilusioa, ez? Eta horrek egia esan oso ikaragarri postuna, ez? Jendea hain implikatua eta hain borondatu honarekin. Gure postu gara, hau ikusita, gaur 10:00, así que ez dugu txikin egingo.